Eta no kontatu dutzien zure gurasuei nire esatea bala. Hori ez dakit, joango ziren jentie, ze ordu ondorengon asko jabien, amaz, aia bizan konbentu Santa Susana behar. Da, beste zer batzutan behar, leko askotan. Da, entero zanin nahi etorrezan behar eke zeltzen. Si viene para adelante, usted también le disparamos. Eta, zer handa, ze pasatu zen, baina zure gurasu zelan jakia baien zego zer pasatu zala? Bueno, bombardeo biliko zan da niz, da nire irurtitxo ez da izango zan. Bera hainketor zena, baina orduan bombardeo biliko zan, alusti zen, da, enteroko ziren, etorteko. Eta astue? Astue joan zan, da, kitxo. Astue joan zan etxera? Astue joan zan hankaz gorra. Astue hil zan, arba. Bai? Astue hil zan. Hori esate den, nik izin jote zan irurtea zer segondokoa. Astue zan agertu etxeien? Laurrenetik bajatu zan zureike? Bate makungo zan, astue hori babien etxera bate makungo zan, hori zan. Baina astue joan zan bakarrik etxera ama. Nik hori entzun da degotzu zuri behintzen. Izingo da... Astue bakarrik agertu zola etxien, da horregatik bajatu zan zureike. Astue etxerako bidie jakin gaban, urtaskotan egin ginen da, astue jakin gaban etxerako bidie. Bakarrik junzan alez, ez da, haiketor zana bai. Baina nik hori entzun da degotzu zuri. Izingo da... Astue bakarrik gai eusalatzera, da horregatik bajatu zala zure aike, alabien bile. Aike bai, haiketor zana badaki, astue junzanik etxera inaziko gorantuten. Zeko zen, zetako zango bako zurre.